Cuba Información. No me digan más mentiroso, no me digan más. Hainbat prentza edabideetan irakurtzen dugu. Kubako pilotari batek ies egin du herrialdetik Ameriketako Estatu Batuetako beisbol liga handiekin fitxatzeko. Baina nola liteke Kubako kirol eta migrazio politika berriak munduko edozein herrialdetan jokatzeko aukera ematen badie kirolari horiei? Azalpena simplea da. AEB-etako altzorraren saiak ez dio baimenik ematen inolako jokalari kubatarrari herrialdeko taldeekin fitxatzeko, bizilekua Kuban baldin badauka, edota Kubako Kirol Institutuarekiko lotura guztiak hautsi dituela frogatu ez badu. Kubako beisbol jokalariak Japoniako liga profesionalean ere aurki daitezke dagoeneko. Diru kopuru handiak kobratze dituzte eta, gainera, 100% ordaintzen diote Kubako estatuari, oinarrezko kirolera bideratzeko. Horixe da, AEB-en blokeoa kosta ala kosta saiastu nahi duena. Dolar bakar bat ere iristea Kubako kirol eskoletara. Kontua hobeto ulertzeko, azal dezagun nola funtzionatzen duen Ameriketako Estatu Batuetako beisbol liga handienetako kontratazio sistemak. Hiru jokalari multzo bereiziko ditugu. Lehena, handiena, Ameriketako Estatu Batuetan bizi direnek osatzen dute eta unibertsitateetako taldeetatik iritzi diren talentuak dira gehien bat. Draft deritzona osatzen dute. Hau da, klubek eta sindikatuek argi eta garbi araututako kontratazio eta soldata sistema. Jokalariak lau urte igarota soilik atera ahal izango dira draftetik eta orduan bihurtu ahal izango dira agente libre. Milioiak mugitzen dituzten kontratuak negoziatzeko gaitasunarekin. Aparteko jokalari batzuk baino ez badira hauek. Bigarren taldea pilotari latinoamerikarrena da. AEB-etako taldeek Latinoamerika osoan sakabanatuta dauzkaten akademietan trebatutakoak. Aurrak direla, kontratuak sinatzen dituzte euren trebakuntzan inbertitzen duten taldeekin. Eta horrek lotuta uzten ditu AEB-etako beisbol profesionaleko etorkizuneko baldintza ekonomikoak. Hirugarren eta azken taldea pilotari kubatarrena da. Debekatuta daukate Ameriketako Estatu Batuetan jokatzea. Kuban bizi eta uarteko kirol sistemarekiko lotura izanez gero. Liga handietan jokatu arteko ibilbidea ondokoa izan ohi da. Jokalaria Kubatik irteten da Kanada edota Ameriketako Estatu Batuak ez diren beste herrialde baterantz. Horietan, draft sisteman sartu beharko litzatekeelako. Eta horrek itxaropen ekonomikoak murrizten ditu. Haitin, Dominikara Republikan edota Mexikon bizi dela, agente libre gisa, ordezkari batek negoziatzen du bere izenean interesa duen taldeko talentu bilatzaile edo eskautarekin. Adibide berri samar bat, Bostongo Red Sox taldeak, Rusni Castillo pilotari kubatarra fitxatu du 79 milioi dolarren truke. Baina egunkari handiek joko ziniko hori estaltzen dute. Eta uarteko jokalarien ustezko IES aldegite eta IES aldiei buruzko albisteak argitaratzen jarraitzen dute. Kontratazio eta mugimendu askatasuna Kuban mugatuta egongo balitz bezala eta ez Ameriketako Estatu Batuetan. Berriki irakurri dugu hainbat edabidetan argitaratutako oharra. Hector Olivera pilotariak uarte utzi du eta bere izena liga handietako beisbolean saiakera egin duten jokalari antillarren zerrenda luzean sartu da. Baina horren atzean dagoenari buruzko arrastorik ez. Lerro bat bera ere ez dugu irakurriko arazo larriago bati buruz. Kirolari kubatarrak negozio biribila direla AEB-etako kirol sistema profesionalerako. Klubek ez dutelako sosik ere gastatzen euren trebakuntzan, urteetan Kubako Kirol Institutuaren kontura trebatzen direlako. Baina auzi hori aipatzea eztabaida askoz ere sakonagoan sartzea litzateke. Kirol profesionala karikatura merkantilizatua bihurtu dela. Hori, edabide handiei sor diegu neurri handi batean. Kirol ikuskizunaren baitan publizitate espazioak saltzea baita euren negozio handia.